Iñaki Ostolaza naiz, 50 urte dauzkat eta ingenieri teknikoa naiz. Azken 20 urteetan, hornidurako enpresa baten zuzendarian izan naiz. Betidanik herrigintzan ibili izan naiz. Gazte batzordean, Insumiso taldean, Saskibaloiko sorreran ere, Guraso batzordean, udaletxean ere eskarmentua badaukat. 2011-tik 2015 zinegozia izan bainitzan. 4 urte hauen balantzea egiterakoan kontutan izan behar da nondik gatozen. Oposizioan gelditu ginen eta hor bi aukera genituen. Edo oposizio gordina egin, edo oposizio eraikitzailea egin. Eta guri, botoa eman zigutenei errespetuz, hala erabaki genuen. Zumaiarrentzat onena hori zela pentsatuz, oposizio eraikitzaile bat egin. Eta hasiera etzen erraza izan udal gobernuaren jarrera gurekiko oso gogorra eta bortitza izan baitzen. Baina 4 urteetan hori erakutsi dugu. Sinisten dugula guk aurrera zer atera dezakegun eta zer nahi dugun atera, eta oposizio eraikitzaile bat eginez, gure gaiak lortu dugu pixkanaka aurrera egitea eta buelta eman diogu egoerari. Guretzat importantena Zumai poli bat eukitzeaz aparte, bizi daiteken Zumai bat eukitzea da. Jendeak lana eta bizitza duina eukidezan Zumaitikan kanpoa joan behar izan gabe. Horretarako proposamen zehatzak ditugu udaletxea eramateko. EH Bildun betidanik talde lana egin izan dugu, jende ezberdina elkarrekin lanean. Herritarrak entzun, proposamen zehatzak aurrera eramango duen udal gobernu bat merezi du Zumaia.